Kaixo, gaur 3 txerrikomeen antzerkia egingo dugu. Ni Elsa naiz eta antzerki honetan Otso eta kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Lukas naiz eta antzerki honetan txerri txikia izango naiz. Kaixo, ni Maile naiz eta antzerki honetan txerri ertaina izango naiz. Kaixo, ni David naiz eta antzerki honetan txerri handia izango naiz. Bazen behin 3 txerrikome etxe bat egiten ari zirela. Txerri txikia lastozko etxe bat egiten ari zen. Nire bukatu denean, horrek jolastera noa. Txerri ertaina egurrezko etxe bat egiten. Bueno, nire bukatu dut, nire anaiarekin jolastera noa. Eta txerri handia ladreiluzko etxe bat egiten ari zen. Guazen gara anaiarekin irikatzera. Jaja, zu oraindik hor lanean eta gu jolasten. Otsoa etortzen bada ikusiko duzue. Utzi pakean, goazen jolastera. Eta gaua iritsi zen. Tok, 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 nor da? Otsoa naiz, irikiatzea. Bestela putz eta putz egingo dut eta zure etxea botako dut. Ez nahi dut, putz eta putz egingo dut. Irikatzea. Hale. Tok, tok, tok. Nor da? Otsoa naiz, irikiatzea. Ez dut nahi, putz eta putz egingo dut eta zure etxea botako dut. Egin putz, ez da importa. Irekiatzea, bale. Irikatzea. Tok, tok, tok. Nor da? Otsoa naiz, irikiatzea. Ez nahi dut. Putz eta putz egingo dut eta zer etxea botako dut. Ez zait inporta. Ideia bat, tximenite botako. Ozen tximinian bestatzera. Bat, bi, hiru. Nire purria. Antzerkia bukatu da.